¡Heldu dira! Ba, hogeigarren korrika honetan, agian aipagarriena da kokapena. Ze justo gure etxean parian lortu dugu aurten korrika den da jartzia. Betiko moduan, ostegun da ostiraletan zabalduko dugu arratsaldez. Eta larun batetan goizez eta arratsaldez, gabonetan jakina egunean zehar, bai goizez eta bai arratsaldez. Eta betiko moduan, korrikako arropa da eskaintzen duguna, kamisetak, izerdikuak, txanuak, ba bueno, gaztentzako, adinekoentzako eta baita umentzako ere. Orduan, pues bueno, betiko moduan jarraitzen dugu nolabait, pues beti eskaini izan dugun izan ditugun produktuak eskaintzen. Jakina, aurtengo irudiari mesedingo dizkiotenak, ez? Bueno, denogak egun bezala, korrikak baditu bere tenborak, badauzka bere momentuak, denok ezautzen duguna eta denok gaude esain, zera, martxoaren 30ra heltzea korrikan bertan hasteko, baina bitartian, pues, gauza asko eta asko ditu gu. Horietako bat, korrika laguntzailearen kanpaina da, egia esan horrekin azten gara normalean publikoki agertena, eta korrika laguntzailea da, aspalditxo asmatu duen modua, korrika ekonomikoki laguntzeko, bai? 12 euroren truke, laguntzailea izaten zara, korrikaren laguntzailea, horren trukean pintxo bat ematen dugu, txartel bat no, zeinak aukera ematen dutzun, ba, zera, hainbat dendetan, ba, merki hau erosteko produktuak, deretareko produktuak, bidaiak, abokatuak, zein, pues, bueno, arropa bera, bai? Eta adibideak jartzearen, eta esan duan bezala izaten da lehenengo agerpena publiko korrika dela eta edo zeinek egitea dauka Aiakako euskaltegietara hurbilduta korrikak berak jartzen dituen denda hauetara hurbilduta edo eta zera web horrira Aiakaren eta korrikaren web horrira zartuta ba bueno horre dagoen estekatsua sakauta azaltzen du nola egin baita bere ordainketa hori eta nola jaso behar guztia. Martxoaren 30ean korrika hasiko da, hori denok dakigu. Bizkaian bertan hasiko da, Otxandion, baina ordura heldu baino lehenago hainbat eta hainbat ekitaldi izango dira Euskal Herriko baster eta txoko gehienetan edo guztietan ez ezatiarren. Bilbon ere bai jakina, korrika kulturala izango da. Korrika guztietan bezala otsaila, martxoa, korrika hasi bitartean hainbat eta hainbat ekitaldi egingo dira, maila guztietakoak, nazio mailakoak eta era lokaldean pentsatuak, antolatuak eta gauzatuak direnak. Aurten bere berrikuntza modu, bueno, berrikuntza edo berezitasuna esan dezakegu omenduari, omenduak omentzeko. Nolabait ezari ez naiz da errepikapena izan. Irunen egingo dugu jai erraldoia, bai? Horretan konbidatuta daude korrika maite duten eta korrikan parte hartu duten guztiak. Hori izango da otsailaren 11an. Eta importantea dana, urtarrilaren oporren bueltan, gabonetako oporren bueltan hasiko dira martxan Euskal Herriko txoko guztietan da baita Bilbon ere korrika batzorde lokalak, bai? Korrika batzorde lokal horiek dira hain zuzen korrika martxan jartzen dutenak zera, karrera bera heldu baino lehenago eta laburbiltzeko nik esango nuke hori 17a azten dela batzordeak eginez batzordeak eginda aurkezpen zabalak egiten dira auzo eta tatxoko guztietan korrika kulturaleko ekitaldiak eta abar egiten dira eta, bueno, prestatzen da importantea den movimentu horretarako prestatu behar den guztia, ez? 30ean Otxandiorako edo Otxandion bertan danok egoteko modua antolatzen dugu baita bere leku guztietatik
eta bueno, gero helduko da Bilbora, jakina, behin hasita eta amaitu denok dakigun bezala Iruñan apirilan 9an, bai?